Kaixo, orain honako ariketa hau egingo dugu. Hau da liburukoa 321. 331 horria bigarrena, autoebaluaziokoa da. Beti bezala gogoratu komenigarri dela. Hau saiatzea egiten, bideo hau ikusi baino lehen. Bueno, hasiko gara ordan beti bezala. Irakurriko dugu enunciado eta aterako ditugu datuak. Hemen agertzen dira datuak dira hauek. Hiri jakin bateko biztanleen 10% sarri joaten dira antzerkira. Vale. Zoriz, hiri horretako 100 biztanle lagin bat hartzen dugu. Ze probabilidade dago, 100 13 gutxienez antzerkira sarri joateko. Hemen dago gauza pizkat berezia. Bueno, ordan hasiko gara. Gure kasuan probabilitatea da, hau benetan da binomial bat. Binomial bat, nun n, laginaren populazioa da hau, da eun, eta probabilitatea 0,1. Hau binomiala da. Zen hemen daukagun aukera bi dira. Bada joatea eta beste bat ez joatea. Beraz, hau binomiala da. Baina dakigun bezala, hau oso zaila da egitea binomialan bitartez. Zeren jakiteko ze probabilitate dagoen 13, baina gutxienez joateko egin behar dugu, probabilitate dago joateko 13, 12, 1, eta oso zaila da. Orduan, zer esaten du hau hurbiltzen dela normal batera, ze normala. Begiratzen badugu hemen, apuntetan, eta hemen ikusten dugu, banaketa binomial normal batera aurkitzea. Hemen daukagu binomial batera hurbiltzeko da hau n bider p eta hemen erro npq. Hau da. Hemen berriro begiratuko dugu eta hau da. Horretarako n bider p gure kasuan da 100 bider 0,1 bost baina handiago izan behar da. Eta da. Eta n bider q bost baina handiago izan behar da. Hau p baldin bada, q izango da batken hori. Ordua batken 0,1, 0,9 hau bebai, bost baina handiago da. Beraz, hau egia da. Bale? Horren jarraitiko dugu. Kontuz honekin. Hemen esaten du binomial normal batera. Ez du esaten lagin proportzioa badakigu. Hemen n daukagu. Baina ez du esaten kalkulatzeko laginaren proportzioa. Ea hartzen dugu konzeptua. Hau da kalkulatzeko proportzio bat eta hemen daukagu populazio osoaren hau proportzioa ematen digu populazio honen p eta gero eskatzen du ze probabilitate da honetarako. Baina hau ikusten badugu, hau PR esan nahi du kalkulatzeko laginaren proportzioa. Hau da, hartzea laginaren proportzioa normala populazio osoa hartuta, baina ez da gure kasua. Gure kasuan, hau da. Orduan, gure kasuan zein izango da normala? Normala izango da n. Normal de n. N zen bada 100. Bider p 0,1. Eta bestia erro n 100. Bider p 0,1, bider 0,9, hau da. Orduan, gure kasuan izango da n, 100 bider 0,1 10 da. Eta hau, erroketa egiten sortzen da, nik egin dute kalkulua, eta hau da. Orduan, hemen daukagu hori.
Gure normala da, hori da. Eta zer eskatzen du, ze probabilidade dago euneko amairu gutxienez antxerkira joateko. Beti bezala egingo dugu, oso importantea da, irudikapena. Jarriko dugu hemen gauzen kanpaia, eta gure kasuan hau da 10. Desbideratze tipikoa 3. Bueno, 3. Hemen ez dugu jarriko 3 hori. Eta zer eskatzen du? Ze probabilidade dago euneko amairu euneko amairu gutxienez. Emango dugu hemen dagoela 13. Zer eskatzen du? Eskatzen duena da, baino gutxienez baldin bada, gutxienez esatea eta 3 baino handiago, probabilidad de que sea mayor o igual que 0,13. Gure kasuan hemen dagoen azala kalkulatu behar dugu. Hemen betiko hemen betiko gauza egin behar dugu. Kalkulatu behar dugu honen tipifikazioa. Honen tipifikazioa badakigu dela z berdin isa. Ken desbideratze tipikoa zati, isa minus bataz bestekoa zati desbideratze tipikoa. Hemen daukagu arazo bat, eta hau dela binomial bat. Binomial bat dakigun bezala beti dago errore txiki bat. Eta errore txiki bat izaten dela gehi plus 0,5. Izan daiteke alde batean edo beste aldean. Gure kasuan zer esaten du, izan behar dela 0,3 baino handiago egon behar da hemen. Orduan, zer egin behar dugu isa hartzeko? 13,5 edo 13,0,5. Esaten du, hemen oso importantea gogoratu hori, esaten du izan behar dela 0,3 berdina edo handiago. Orduan, hau sartu behar da, hau hartu behar dugu, berdina hartu behar dugu. Berdina hartzen badugu handiago, hau esen sartuko. Baina hau sartzeko nondik hartu behar dugu? Hartu beharko dugu hemen, aurreran. Handiago izateagatik, Orduan, 13 hartu beharrean, hemen hartuko dugu 12,5 ken 10 zati desbideratze tipikoa. Gure kasuan, hau ematen du 0,833. Bueno, badakigu bebai, hau kalkulatu behar dugula, hau, azalera hau, baina hau, ezin dugu zuzenean. Zeren taulak ematen duena da beti balore hau baino txikiago. Osea, alde honetan ematen du. Orduan, bueno, kalkulatuko dugu hemen dagoen azala, hemen dagoen azala kalkulatuko dugu eta batera hau kenduko diogu. Zein da azalera hau? Azalera da probabilidad de que sea menor de 0,3, begiratuko dugu hemen, barkatu, esan dugu 0,833, hau da 3, eta orduan taula barruan begiratu behar dugu 0,833, hemen erdian egon behar da. 3, gutxi gora bera hemen erdian. Orduan 0,96 bost. Orduan gure kasuan 0,9 barkatu, ez dakit ondo esan dudan ala ez, 0,8 ez bederatzi. 0,833, hau da, 0,833, eta da, ez gaizki egiten ari naiz, koine. Z da 0,833. Orduan orain, Z08 hemen dago. Eta 3 hemen dago. Eta 3, bueno, hemen erdian. Hartuko dugu balore hau. 0,6 bederatzi 6 zazpi. Orduan hemen 0,6 bederatzi 6 zazpi. Orduan esan duguna hau da
azal hau. Bestia izango da, probabilidad de que P sea mayor o igual de 0,13, izango da batken 0,6 bederatzi 6. Hau da 0,233. Eta honekin bukatzen dugu ariketa hau, saiatu zuek egiten.